Kaixo lagunok, gaurko honetan tesoro brillante edo altxor distiratxua izeneko mai jolasa aurkeztu gura dutzuet. Altxor distiratxua mai jolas hau 5 urtetik aurrerako 2 eta 4 jokalarin artean jolasteko jolasa da. Betiko moduan jolasian hasi aurretik, mai jolasan eduki dana atara eta jolaserako prestatuko gara. Hauxe izango da altxor distiratxua jolasak edukiko dauen itxura, 2 eta 4 jokalarin artean jolasten da, eta ikusi jokalari bakoitzek edukiko dauena da, holan, tableruan ertzian dragoitxo bat, jokalari bakoitzek aukeratu dugu, ze dragoekin jolastuko dugu. Orduan, ze gehiago dugu tableruan maixan erdixan, izotzezko dorre bat, honan anilla honekin osatuta, eta izotzezko dorre hori dau harribitxiz beteta, kolore desberdinetako harribitxiz beteta. Eta gero badauko dragoi bat, dragoi gorri bat, eta harribitxiaren koloreak irudikatzen dituzten kartoizko harribitxi pieza honek. Jolas honetan badauku protagonista nagusi bat dela dragoi aita, bai? Eta dragoi aita, badauko kobazulo bat, dauela tableruan azpixan, eta gero, ertz bakoitzian dauen dragoi kume bat, izango da kutariko pertsonei bakoitzan rola, bai? Dragoi kume. Eta zein ja jolas honen helburua, norberak alik eta harribitxi gehien lortzea. Eta horretarako zer gertatzen da, izotzezko dorre hori izoztuta dagoenez, ezin duela harribitxiak eskuratu beraz, urtuin beharko dugu, bai? Eta urtu ala joango gara harribitxiak eskuratzen. Nola jolasten da? Txandaka jolastuko da, eta txanda bakoitzean egin beharrekoa jarraian azalduko dutzuet. Txanda bakoitzean jokalari batek inbarko dagoena dragoi gorria hartu eta bere aurrekaldian ipini, bai? Horrekaldieraziko bere txanda dela. Jarraian, kartoizko harribitxi hauetatik bat aukeratuko dago, eta horrek esan gure da, ze koloreko harribitxiekin jolastuko duen. Kasu honetan, pentsa aukeratzen dutela urdina, eta ipindikot nire aurrekaldian. Jarraian, beste jokalari denek aukeratuko dago kartoizko ze harribitxiekin jolastuko dauen. Txandan, eskerrekuak gorrixa, jarraian laranja, eta beste honek morea, eta soberan geratzen dena kanpoan itxiko dugu. Behin, kartoizko harribitxiak aukeratutakoan, norbere txandan inbarko duguna dragoia hartu, eta garra bota izotzezko ustai hori dorrian urtzeko. Garra bota honan. Eta garra botatakoan ingo duguna da izotzezko dorrean lehenengoko ustaia askatu eta harribitxiak jauseko die. Hor arte. Behin izotzezko lehenengoko ustaia askatu duguenean, ero kendu duguenean, jauzi di harribitxiak mai gainera. Orduan txandaka, norbere txandan lehenengo, aukeratu beharko ditugu edo jaseatu biko gara batzen, guk aukeratu dugun koloreko harribitxiak. Kasu honetan urdinak. Horrek esan gure dau, tableruan dauzen, pistan dauzen harribitxi urdindanak batu eta nire gana ekarriko ditu dela. Jarraian, ezkerreko jokalarixak aukeratuko ditu. Kasu honetan ez dau gorririk, ordan ez dau lapurtuko. Honek horixak lapurtu biko ditu eta honek morea. Eta sobran geratzen baldin harribitxiren bat, hemen dauzen zulotxuetatik bota biko dira. Jarraian, urrengoko jokalarixen txanda izango da, eta horretarako ingo duguna barriro kartoizko harribitxiak barriro ipini danen eskura, eta dragoia eta pasauko zau urrengoko jokalarixai. Orduan barriro ingo duguna berdinak. Holan jarraituko dugu txandan, izotzezko dorria urrutu arte eta harribitxiak jasotzen. Izotzezko dorria guztiz urrutu danean, jokalari bakoitzak inbiko dagoena kontau zenbat harribitxi daukon, bai? Eta harribitxi gehien lortu dago jokalarixa izango da irabaztea. Baina, lehen esan dutzuet, hemen azpixen, dragoi aitan kobazulo eskutatzen dela beraz, batzutan gertatuko da, horbe, harribitxi batzuk pilatuko diela. Orduan, berak kontauko dago jokalari morduan, orduan. Hemen harribitxi gehiago baldin badaz, baliteke igual, dragoi aitxa izatea irabazlea. Hauxe da altxor distiratxua mai jolasa, estrategia jolas divertigarria, eta animazio apurtxo batekin, girotzeko egokisa. Gaurko bideoa gustoko uki baldin baduzue, sakatu egin dut botoiari. Eta aurrera etorreko dien mai jolasen azalpen bideoen berri eukigura baldin baduzue, arpidetu gure YouTubeko kanalera edota jarraitu adi gure sare sozialei.